Zu izan alzara, Martin? Aurra hau Martin da. Martinek atsegin du puskerrak botatzea. Dentistarenera joan eta puskertxo bat bota zuen behin. Urak iratsa. Zu izan alzara, Martin? Mutilfinek ezin dute hori egin. Herri eta egin zion amak. Pusker puska bat eskapatu zitzaio Martini museoan eta barre egin zuen. Beste inork ez zuen barrerik egin, ordea. Urak iratsa. Zu izan alzara, Martin? Zelotxa pasarazi didazun. Esan zion aitak. Jatetxean ere pusker kirastu bat bota zuen Martinek. Hamaika arrautza ustelen usaina zabaldu zen. Zu izan alzara, Martin? Ez da batire egokia izaten jatetxean zabela izea eskatzea, jendea otordua egiten ari denean. Haserretu zitzaion amona. Irati arrebaren txabolatxoan bota zuen beste pusker burrun batzu bat. Ia itoan irten zen Irati halako kiratzetik iesi. Zu izan alzara, Martin? Hau naska, ustelduta zaude, Martin. Egin zion garrasi Iratik. Ez dago asko bederik. Pentsatu zuen Martinek. Ez naiz ni kirazdun bakarra. Amari, zabela itxe bat eskapatzen zaionean. Disimulatzeko, ez du egiten du aldi berean. Aitak berriz, hain botatzen ditu isilik. Ez baitzara konturatzen kiratxa gainean ez daukasun arte. Amonak ere botatzen ditu puskerrak. Baina beti erroak atuarena izaten da. Iratik dio, berak ez duela inoiz puskerrik botatzen, baina inork entzuten ez diola uste duenean, metraietaren moduan jar egiten ditu. Eta txakurrak botatzen duenean, izatxarekin banatzen du usaina. Denek botatzen dituzte, beraz. Nik hobekien ala ere. Baino hankian batez ere. Eta alabasan edo ez basan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila kanpesuko plazan.